Kaixo eta arratsaldeon guztioi. Bueno, gaurkoan, streamingek plataformen inguruan hitz egingo dugu eta hauetako batzuk komentatuko ditugu, ze abantaila dauzkaten eta zer eskaintzen duten pixkat inguruan komentatuko dugu. Vale? Beti bezala, komentarioan atala daukazue, zen momentutan zuen dudak edo kezkak idatzi ahal izateko, eta hitzaldia aurrera doan enean, erantzuten saiatuko naiz, edo bestela hitzaldiaren amaieran erantzungo ditut zuen kezkak, bale? Bueno, besterik gabe, hitzaldiarekin hasiko gara, bale? Streamingeko plataformak zer diren, ez dakizuen edo ez, baina, streamingeko plataformeni izen hori aipatzen dugunean, esan nahi dugu, nolabait internet bidez daukagun zerbitzu sorta horiek, bale? Gaur egun eskaintza oso zabala daukagu, adibidez Netflix, HBO Max, Disney Plus, aukera asko gode, bale? Streamingeko plataformak internet bidez eskaintzeten zerbitzuko webguneak edo zerbitzuak dira, bale? Orduan, hemen aipatzen ditugun atal desberdinak ikusiko ditugu. Zer diren, lehen komentatzen zuen bezala, gure egunerokotasuna aldatu egiten da interneta iritsi zenetik, bale? Erosketak egin, bankuko izapideak egin, komunikatu, eta aldaketa hauek, gure isildeira ere iritsi da. Adibidez, telebistaren kontsumoarekin streaming plataformei esker, bale? Labur biltzen, orain arte, gauza guztiak fisikoki egiten genituen, gauzak erosi, dendara joan erosteko, bankuko tramiteak egin ere, bankurakoan berginen tramitea egiteko, komunikatzeko, gutun bat eskuz idatzearen eta fisikoki bidali, gaur egun dena ez, baina gauz gehienetan, aukera digital bat daukagu, ordenagailu bidez, eta internetaren bitartez, egiteko aukera hori daukagu, bale? Kasu honetan, streamingeko plataforma hauek, telebistaren ordezkoa izango litzateke, bale? Baina telebista ere. Oda, betiko telebistan ikus dezakegu, baina telebista ere internet bidez ikus dezakegu, bale? Gaur egun dauzkagun, Radio Televisión Española, A3 Media taldea, Mediaset taldea, Oda Antena 3, 4, Telecinco, La Sexta, ETV bat, ETV bi, kate guztiak gaur egun internet bidez ere ikus dezakegu telebista normalak. Baina hortaz aparte ere, dauzkagu beste plataforma batzuk, beste gauz batzuk ikusteko erabilitzak eguna, bale? Ez dizuet ez erroratu nahi, pixkat ondoren ikusiko duguta. Orduan, telebistan adibidez, eragozpen badauka, eta eragozpen hori da telebistan ikusteko daukagun aukera dela, momentu horretan, kate ezberdinak, erabaki duten ikusteko aukera daukagu, besterik ez. Kasu batzuetan, kontratatutako zerbitzuaren arabera, jartzen diguten aparatuarekin, azkeneko astean telebistek eskaini dituzten bai saioak, bai pelikulak, bai seriak edo zer gauz ikus dezakegu, bale? Baina bestela, aparatu horiz badaukagu, normalean, bakarrik momentuan emititzen dutena ikusteko aukera daukagu. Streamingeko plataforma hauek eskaintzen dugutena, eta abantaila handiena da, bai serie, pelikula edo saio edo emanaldi ezberdinak ikusteko aukera ematen dutela, eta edozein momentutan ikusteko aukera. Hau da, ez dauka bakarrik astebeteko iraupena, baizik eta adibidez gaur botatzen duen programa bat, hemendik 3-4 astetara nahi izan ezkero ere, ikusteko aukera izaten dugu. Bale?
normalan ere, hau plataformaren arabera, bale, baina publizitaterik gabe edo iragarkirik gabe izaten dira. Hau ez da kasu guztietan ez da horrela, baina kasu askotan bai. Batez ere, premiumeko zerbitzu bat kontratatu ezkero, hau da ordaintzen zerbitzu bat baldin bada, ba, normalean iragarkirik gabe izaten da. Bale, ordean, bueno, aurrera jarraituko dugu, eta, ba, pixkat historiarekin hasiko gara, bale? Bueno, muzak, 20. Mendeko, bueno, markadako streaming kontzeptua eta hitza 20ko markadan zuen muzak enpresak igogailuetan, merkataritza zentroetan, musika ematen zuen, bale? Bueno, streamingeko kontzeptua noiz hasi zen edo 20. Markadan, ba, hemen aipatzen dugu bezala, ba, adibidez, igogailuetan, bale? Igogailuetan, ba, hemen ez dauzkagu estatu batu bezala barekin oso altuak eta bidain motzak izaten dira, kasu horretan, minutu bat edo gehiagoko bidaiak izan dizke, eta, igogailuetan dagoen pertsona haientzat, pixkat erosogoa edo arinagoa egiteko asmoarekin, bale? Edo, merkataritza zentratan ere, musika jartzen zuten, bale? Irrati bat izango alitz bezala, baina bakarrik igogailuetarako edo merkataritza zentrorietan, bale? Hor nolabait jaio zen streamingeko kontzeptu hori, bale? Gaur egun, bale, internet daukarren aurrerapen guztiekin, bale? Gaurkotasuna da internetek ematen digun gauzarik baliotxona edo jendeak gehien baloratzen duen gauza, bale? Momentuan, orain hau nahi dut, eta momentuan daukazu, bale? Eta streamingeko kontzeptua interneten eskutik dator, gehien bat, bale? 20. Hamarkadan etzen streamingeko kontzeptura erabiltzen, gaur egungo gauza bada. Baina, 20. Hamarkadan jaio zen, bale? Garai batean, internet urte asko aramatza, bale? Baina, internet ez da betidanik berdina izan, eta garai batean internet bidez transmititzen zen informazioa oso urria zen, ez zegoen informazio asko momentuan bidaltzeko edo jasotzeko aukera hori. Teknologiak aurrera egin ala, internetek nolabait gaitasunak irabazten joan da, eta gaur egun internet bidez momentuan informazio asko bidaltzeko eta jasotzeko aukera eskaintzen dugu. Eta horrek, era berean, streamingeko kontzeptu hori garatzeko aukera ematen dugu. Hau da, momentuan nahi dugun pelikula edo zein programa momentuan ikus dezakegu internet bitartez, momentuan informazio guzti hori bidaltzeko aukera ematen digulako. Garai batean, informazioa bidaltzeko aukera oso urria zen, beraz, informazio guzti hori ezin zen momentuan bidali. Ezin zen momentuan saio bat ikusi, jaso behartzen informazioa, bidal zitekena, baina askoz txikia zelako. Berriro goratzen dizuet, dudarik edo izan ezkero idatzi, oraingoz ikusten dut ez duzutela zer idatzi, baina dudak izan ezkero galdetu eta aldudanean baitzaldia daukagun momentu batzutan begiratzen joango naiz eta erantzuten saiatuko naiz edo bestela bukaeran erantzungo ditut, bale? Streamingen lau eredu, ezagunen agian eta gehien erabiltzen dena mundu mailan YouTube plataforma da, bale? Dudari gabe, erabilinetakoa, doakoa kasu gehienetan, bale? Hori bai, YouTubeko plataformak, hemen jartzen dutzela, iragarkiak dauzka, bale? Publizitatea jartzen du, eta gauzoien bitartez azkenean, alde batetik bideoak sortzen dituzten pertsonei ordaintzen zaie, eta hauei etzaie zer kostatzen beraien bideoak ona plataforma ontara igual izatea, eta bestaldetik ikusleok plataforma erabiltzen dugunan ere ez dugu ezer ordaindu behar eta doainik daukagu. YouTubek badauka beste aukera bat eta YouTube Premium zerbitzua da,
hori ordaindu egin behar da, hilero kuota badauka, eta hori ordainduz gero iragarki horiek adibidez, kendu egingo lituzke, bale? Hortaz aparte, gero YouTubek ere badauka YouTube Music plataforma, eta hor ere ordaintzeko aukerare badaukagu iragarkiak eta kendu alizateko, bale? Beste aukera bat, revenue sharing, etekinak edo plataformaren gastuak partekatzea. Izeneko oinarritako ereduak, beba adibidez. Beste bat, eredu mistoak, hala nola, Hulu edo ITV Player. Beste bat, Netflix, HBO, Amazon, bezalako duken arpidetza edo ordainketa. Gaur egun, zerbitzu hauek etengabe aldatzen dituzte beraien eskaintzak eta beraien zerbitzuak. Beraz, gaur klasifikazio baten jartzen badugu, hemendik astebetera ez dauka horrela zergatik izan behar, bale? Orduan, kasu gehienetan, gaur egun, streamingeko plataformak ez dira doakoak, bale? Suskripzioko edo arpidetzako plataformak izaten dira, Netflix, HBO eta Amazon bezalakoak. Beste kasu batzutan, adibidez Netflix eta Hulu garai batean doainik izaten zen, bakarrik estatu batuan, gaur egun ordaindu egin barra da, bakarrik arpidetzako zerbitzuak, baina 30 egungo edo 30 egunen zehar doainik ikusteko aukera ematen du. Vale? Huluren bitartez, adibidez, Hulu plataforma pixkat desberdina izaten da, adibidez, Hulun beraiek sortzen dituzten filmak eta seriak dauzkate, beste batzuk egindako seriak, saioak eta barrere izaten dira, baina hortaz aparte, adibidez Disneyeko beraiek akordio batera iritsi dira beste plataforma batzuekin, adibidez Netflix eta beste batzuk, eta beraien nolabait beraien zerbitzua ere kontratuta izango banu bezala, bertan ere ikus daiteke. Vale? Beraz, garestiagoa izaten da Hulu, baina zerbitzu askok nolabait bertan dauzkate. Beste modu baten ez dago aukerarik. Hau da, Netflix ikusten dugu, Netflix ordaindu behar da, HBO-rekin berdin, eta azkenean ikusi nahi dugun plataforma bakoitzeko arpidetza bat izan beharko genuke. Huluk nolabait lan hori aurrezten digu eta pixkat garestigoa izan da ere, hor ez dauzka plataforma guztia, baina bai plataforma da desende, beraz. Bakoitzak aukeratu behar du hor, eskaintzen duen arabera zein da gehien interesetzen zegoena, Netflix beraiek sortzen dituzten seriak, saioak eta bar dauzka, HBO-k ere berdin, Amazonek ere berdin, baina horretaz gain, beste batzuk egindako filmak eta ere eskaintzen dituzte, baina beste batzuk sortzen dituzten serie eta pelikulen artean, horiek kentzen eta jartzen joaten dira, ez daude betirako horiek, azkenean beraiek akordio batera iristen dira sortzen dituzten enpresekin, eta akordio hori izaten da epe baterako, eta epe hori bukatzen danean, ez dauzkate baimenak film eta serie edo saio horiek eskaintzeko, eta kendu beharra izaten dituzte, Beraiek egindako filmak edo saioak badira, ez daukate arazori, baina beste batzuenak baldin behira, beraz, Netflix, HBO, Amazon eta horrelakoak ez dituzte bakarrik beraien produktuak eskaintzen, baina besteen produktuak direnean epe mugatu baterako bakarrik egoten dira, bale? Nola funtzionatzen du guzti honek? Nahiko simplea dela esan dezakegu. Filmat ikusi nahi dugula? Filma ikusten dugu, bale? Hemen uraren arbidea jarri dugu, hau da, egarri nago, urara den dut, bale? Lehen filma eskargatu, lehen esan dugu zela, garai batean ez zegoen interneteko genukan teknologia horrik ez zuen eskaintzen zuzenan ikusteko erari, eta egin beharra genuka zen, behin filma, saioa edo seria telebistan edo eman eta gero, deskargatu egin behar genuen eta deskargatu eta gero ikusi. Gaur egun, zuzenean ikusten dugu itxaroteko denborarik izan gabe. Zuzenean ikusten dugu.
nahi dugun edozen momentuan. Goizeko 3 dialak, goizeko 3. Goizeko 10 dira, goizeko 10. Berdin diorrutik zuk aukeratzen zuen noiz ikusi eta zuzenan ikusten duzu aukeratutako hori. Vale? Hori da streamingek eskaintzen dugun abantailarik handiena. Vale? Bueno, nola funtzionatzen dute plataforma hauek? Bakoitzak eduki ezberdinak eskaintzen ditu, jatorriak edukiko asko plataforma bakoitzarako. Bueno, hemen pixkat hasteko bai edo bai interneta beharra daukagu, bale? Interneteko konexiori gabe ezin da streamingeko nolabait ezer ikusi. Azkenean guzti hau interneten dago eta interneteko konexiorik ez daukagu internetera internetean dagoen informazio hori ikusteko aukerarik ez daukagu konexiorik gabe, bai? Behin interneteko konexioa izan ezkero, behar dugu interneteko informazioari lortzeko aparatu bat. Smart TV bat, smartphone edo tablet bat, ordenagailu bat, bale? Edo zein aparatu internetera konektatzeko aukera duena eta nolabait streamingeko gauza hauek onartzen dituna. Adibidez, e-book bak ere internetera konektatu daiteke, baina e-booka ez dago streamingeko gauzak ikusteko diseinatua bakarrik liburuak lortzeko, bale? Streamingeko kontzeptu bera da, baina kasu horretan liburua deskargatzen da eta gero edozein momentuan ikus dezakegu lokalean daukagulako. Streamingeko kontzeptua da momentuan internetan dagoen hori ikustea, ezer deskargatu gabe ondoren ikusi izateko, bale? Bueno, hirugarrengo puntua izango dute deskargatu plataformaren aplikazioa, gure gaioarekin bateragarria dena. Bueno, hemen smartphonea edo tableta baldin bada, bale? Bakoitzak bere dendan sartu behar da, edo Play Store Androiden kasuan eta Appleen kasuan bere denda propia berdin, bale? Netflix baldin bada, Netflixeko aplikazioa, Disneyeko aplikazioaren bada, Disneyeko aplikazioa, bale? Plataforma bakoitzak bere aplikazioa, ez dago aplikazio bat beste guztiak nolabait lotzen dituenak, bale? Beraz, bakoitzaren aplikazioa deskargatu beharko dugu, aplikazio bakoitzean gure erabiltzailea eta pasaitza sartu beharko dugu, bale? Normalean esaten dizuet sartu beharko da erabiltzailea eta pasaitza, normalean danak plataforma gehienak arpidetzea eskatzen dutelako eta kasu horietan erabiltzaile bat eta pasaitz bat izan behar dugulako, bale? Guri pertsona bezala gure kontua identifikatzen duena. Eta laugarren puntua jartzen du bezala, kreditu eta zordunketa txartela, bale? Arpidetutako plataforma bat kontsumitzen badugu. Badaude plataformak erabiltzeko arpidetzea eskatzen ez dutenak, adibidez Pluto TV. YouTube ere ez da beharrezkoa arpidetzea, bale? Baina kasu horietan normalean doainik diren plataformaiek gogoratu beharrekagu iragarkiak izaten dituztela. Gero bakoitzako aukeratu dezala, Ez da telebistan gertatzen den bezala ordu laurdeneko iragarkiak ikustea. Beraz, asko zerosoa da eta ez da dramatikoa, baina, bueno, egia da, iragarkiri gabe, asko zerosoa izaten dela, edozen plataformean, edozen saio edo film ikustea, iragarkiri gabe, asko zerosoa dela, bale? Bueno, streamingeko plataformak, bale? Zinea eta musika. Telebistan, ahieran duten, etxeek, uneko 50 dira zinea eta musika ikusteko erabiltzen dituztenak, bale? Gero, musika zerbitzuak dituztenan, etxeek, uneko 82, bale? Adibidez, Spotify. Gero, erabilitako gaioak, ze gaio erabiltzen dira gehien, Smart TV-ak, bale? Telebista asko edo Smart TV, azkena belaunaldiko telebistak, bale? Smart TV-ak ditzen zaie, telebistak ja badakarte aplikazioak instalatuta, Netflix, Disney Plus eta beste plataforma ezberdinetarako aplikazioak izaten dituzte instalatuta. Egin barra dana da, kasuetan, gure erabiltzailea eta pasaitza sartu eta listo, erabiltzeko presto egongo litzateke. Gero, mugikorra eta tableta, gaur egun,
mugikorra eta tableta, edozein momentutan daukagu gainean, eta edozein tokitan, ez toki guztietan, baina toki gehienetan interneteko kobertura dago, eta zerbitzuak erabiltzeko aukera eskaintzen dute, bale? Eta gero, nork erabiltzen ditu? Bueno, 25 eta 55 urte bitartean, pixkat denetik, ez? Erabilera berdina. Eta gero, 18 urte eta 25 urte bitartean, eduki guztiak ikusteko erabiltzen dituzte streaming bidez, bale? Hau da, gazteenak danerako erabiltzen dute, eta hain gazteak ez diranak, bueno, pixkat gauz batzutarako edo beste batzutarako, baina ez danerako, bale? Bueno, azkenan hau ez da, estadistika kontu dira, hau dira, kasunetan ez da garrantzitsuna. Bueno, zein da gehien erabiltzen diren plataformak? Bueno, Movistar batez ere zergatik, bueno, Movistarrek nola derrigortzen zaitu beraien zerbitzu bat kontratatzea plataforma batzutako gauz horiek ikusi izateko Espainian ez dagoelako beste aukerarik. Beraz, Movistar da lehena segurazko, kasu horregatik, bale? Gero Netflix, ondoren Vodafone eta Orange TV, gero Amazon, gero HBO, bueno, hemen azkenean Vodafone, Orange, Movistar gertatzen dena da hauek akordio bat iristen dela. Netflix, HBO eta plataforma ezberdinekin beraien saioak eta gauzak beraien zerbitzuen eskaini izateko zuzenean beste plataformetan adibidez, nik internet kontratatu ezkero Movistarrekin zuzenean beraiek eskaintzen didate beste partiduak edo beste zerbitzu batzuk, bale? Eta ez daukat alde batetik interneta kontratatu behar, bestetik partiduak, bestetik pelikulak, bestetik serieak, bestetik saioak, dana pakete batean kontratatzen dugu, bale? Hori da nolabait Movistar, Vodafone, Orange eta horrelakoak eskaintzen dutena. Beste aukera da, hori, zuzenean, Netflix, Amazon edo HBO-ko gauzeiek banan-banan kontratatzen jutea. Bale? Orduan hauek dira pixkat gehien bat erabiltzen direnak. Hemen ere, geroz eta gehiago erabiltzen da Disneyeko plataforma. Bale? Bueno, Netflix. Gaur egun nik uste ezagunena, erabili edo ez erabili, azkenean edonork ezagutzen du Netflix, eta erabilinetako izaten da. Vale? Telebista askok ere ekartzen dute botoi bat Netflix izenarekin, bertan botoi hori sakatuta zuzenean aplikazio hori irikitzen duena. Vale? Beste aplikazio batzuekin gertatzen ezen da. Kasu batzuetan ere Amazoneko botoiare izaten da, baina faltatzen ez dena Netflixeko botoi izaten da. Vale? Netflixek jatorreko eduki asko sortzen du da, beraiek nolabait sortzen dituzte saioiek eta serioiek eta filmak. Hemen ere komentatu behar dago, serie filma guztik hauek ez daudela edozein tokitan, hau da, kasu batzuetan, bakarrik herri baterako sortzen dituzte eta bakarrik herri horretan daude eskuragarri. Adibidez, estatu batuetako produktu batzuk, bakarrik Netflixen ikusetezke, baina bakarrik estatu batuetan. Vale? Eta naiz eta zuk kontu bat izan, beste herri batean izan ezkero, Frantzian, Espainian, Japonia bali mazaude, ez daukazu aukera saio horiek ikusteko aukera adibidez. Vale? Eta horrela herrialde bakoitzean daude kasu batzuk. Vale? Kasu honetan Netflixen harpidetzako plan bat kontratatzen dugu eta nahi ez dutzunean ordaintzari uzten diozu eta zerbitzua nolabait bajan ematen da eta ez daukazu hortik aurrera jatzen nuke ikusteko aukera izango da. Ordaintzen duzun bitartean ikusteko edo erabiltzeko aukera izango zu. Erabiltzaile bat eta pasahitz baten bitartez. Netflixen kasuan, plan ezberdinak eskaintzen digute, prezio hauek nahiko gaur egun ez dira guztiz berdina, premium zerbitzu aldatu eginda, baina planaren arabera, irudien kalitatea pixkat aldatzen da, zenbait ekipotan erabiliteken ere aldatzen da, hau da, kondizio ezberdinak dauzkagu kasu bakoitzerako. Eta hemen, gogoratu barra daukagu,
Netflixen kasuan, naiz eta hemen adibidez estandarreko plan hori bi pantailatan ikus daitekeela esan, hori egia da, baina etxe berdinaren barruan, bale? Legalki eta Netflixen arauen arabera, naiz eta premium paketa erosi lau pantailetan eraberean ikusi ahal izateko, etxe barruan izan behar du. Ez du balio lagun bat etxe batean, beste lagun bat beste bat etxe batean, eta denon artean hori ordaintzea. Eta geroz eta seriago ari dira jartzen honekin, eta herrialde batean korrez banago hasi dira probak egiten, eta mendik gutxira segurasko horrekin serio jarriko dira eta kontuak blokeatzen hasiko dira, bale? Netflixen arauetan hori badago dagoeneko, baina ez dute zer egin, eta hau aldatzeko asmoa daukatela dirudi, bale? Beraz, kontu zibilio mendik aurrera, Netflixeko kontuak horrera erabiltzen baldin baituzue. Bale, hori, hemen komentatzen dizuen, lehen komentatu zen bezala, bale? Hiru plan ezberdin daude, oinarrizkoa, estandarra eta premia. Oinarrizkoa baldin bada, hori pantaila batean erabili daiteke bakarrik aldi berean, estandarrarekin bi pantaila ezberdinetan erabili daiteke era berean, eta premiarekin lau pantaila ezberdinetan era berean, bale? Baina hemen berriro goratuko dizuet, pantaila ezberdinak bai, baina etxe berdinaren barruan izan beharko litzateke Netflixen arauen arabera, bale? Honekin serioari dira jartzen. Beraz, egin daiteke hori beste lagun batzuekin eta, baina legalki ez. Eta hemendik aurrera honekin serioari dira jartzen. Beraz, kontu zibili. Beste aukera bat, Amazoneko Prime Video zerbitzua. Bueno, Amazoneko zerbitzua kontratuta baldin bagu, hau da Amazon Prime kontratuta baldin bagu, horrekin eraberean Prime Videorako harpidetza daukagu, bale? Beraz, kasu gehienetan, jende askok ja badauka Amazoneko Prime zerbitzua kontratuta, eta horrekin Amazoneko abantaila ezberdinak dauzka, eta horietako bat Prime Video izango litzateke, bale? Beraien plataforma horrela ditzen da, Prime Video deitzen da Amazoneko bideo plataforma, eta kasu honetan ere, Netflixek bezala, beraien telesaiak, filmak eta horrelakoak sortzen dituzte, bale? Eta bestaldetik, telebistan emandako edukiare izaten da. Bale? Hau da, pixkat Amazon Prime daukan itxura, adibidez hor daukazue beste hemengo telebista pribatu batzuk sortzen dituzten telesaioak hor daude, bale? Hemen ere, hori, harpidetza behar da, Amazoneko Prime zerbitzurakoa harpidetza behar da, bale? Eta erabiltzaile bat eta pasaitzaz erabiltzen da identifikatzeko. Hemen ere, hori, probatzeko aukera dago, hilabetekoa izaten da normalean, bale? Hortik aurrera, harpidetza behar da. Beste bat, HBO, bale? Hemen ere, okerrez banago hain HBO zegoen eta HBO Max zerbitzuare atera dute, ez dakite dagoeneko bi zerbitzuak batu dituzten edo batu behar dituzten, baina, bueno, hauek ere, kasu honetan, harpidetza behar da, bale? Jatorriko eta kanpoko filmak eta seria dauzkate, beraik sortutakoak eta beste batzuk sortutakoak eskaintzen dituzte, bale? Harpidetza behar da erabiltzeko, kasu batzuetan ere noizean behin, probarako hilabete bat edo horrela ateratzen dute, baina normalean ez da izaten proba hilabete hori, bale? Nik zen goratzen dudala bintzetez. Hemen ez dago plan ezberdinik, bale? Netflixen gertatzen bezala plan ezberdinak ez dago, plan bakarra dago, eta punto. Hilero X, eta listo, ez dago beste aukerarik, bale? Bueno, hemen dugu zuzue, 2 aste doainik, baina hau nik ustez ez dago beti aukera hori, bale? Aldatzen joaten dira HBO-an. Eta, hori, deskargatza aukera daukazue, nahi zuenen ikusi ahal izateko. Hau, bueno, hemen gauzak deskargatzeko aukera izaten denen, epe labur baten bitartean izaten da, baina kasuen arabera, plataforma guztiak ez dira berdinak eta kondizio hauek aldatu egiten dituzte.
Vale? Eta kasu honetan, dos reproducciones simultáneas, o da, bi pantalla batera eroitzeko aukerak, vale? Bueno, YouTube, lehen komentatu dugu, ezagunena, doakoa, vale? Iragarkiak dauzka, bai, baina doakoa, vale? Gero, ordaintzeko aukera badaude, bi plan daude, YouTube Premium deitzena edo YouTube Music. Horrekin lortzen dena zer da, iragarkiak kendu, musika eta bideo eskartzeko aukera, gero YouTube Originals eta YouTube Musiceko sarbidea izate iragarkiri gabe, bale? Bueno, YouTube Originals eta izaten dira, bideo berezi batzuk bakarrik hortarako sortzen direnak, horiek ikusteko aukera izaten duten, ordaintzeko plan hori nolabait aukeratzen dutenak, bale? Doakoa erabiltzen dutenak, zaukate bideo zehatz horiek ikusteko aukera. Vale? Ez iragarkikin, ez iragarki gabe. Vale? Baina, bueno, YouTubeen inguruan ez dago asko komentatzeko gaur egun denok erabiltzen dugulako. Vale? Ez da, kasu honetan YouTubeko kasuan, ez da berrezkoa erregistratzea, baina erregistratu ezkero izena eman da gure Gmaileko kontu hori nolabait erabilizkero izena emateko, beste aukera batzuk izaten dugu, bale? Baina, kasu honetan ez dut horretan sartu nahi, ez dalako txarla honen, hitzaldi honen gaia, bale? iVoox, hau agian ez da oso plataforma ezaguna jende askorentzat, baina nahiko ezaguna da, bale? iVooxeko plataforma hau podcastera zuzendua dago, bale? Podcasta irrati programak izango balitz bezala ira, eta hemen topatu ezakegu irrati saioak, bale? Benetako irrati kateena, bale? Ser, Kope, Onda Zero guzti hauek horre egoten dira, bale? EITB-ren kasuan EITB-ek beraien plataforman bertan dauzkagu eskaintzen dituzte programaiek edozen momentuan entzun eta eskargatzeko, bale? Kasu honetan iVoox, nik programa bat sortu nahizkero ere sortu ezaket eta bertara igo, bale? Horregatik hemen ikusten podcastak entzun edo podcastak sortu, bale? Entzuteko, doaka da, iragarki batzuk egoten dira, normalean irrati saiori hasi aurretik, 30 segunduko iragarki bat izaten da, eta oso laburra da, ez da ohituta gauden iragarki saio horietako bat, bale? Eta gero, ordainpeko baldin bada, iragarki horiek kendu egiten dituzte. Eta gero, podcastak sortzeko kasu horretan, doako zerbitzua da, mugarik gabe gauzak biltegiratzea, igo dezakezu nahi dituzun saio guztiak, eta gero sare sozialetan partekatzea ere doakoa da. Ordaintzeko zerbitzuan zer sartuko litzateke, bertsio, funtzionalitate zehatz batzuk, doakoak ez dauzkanak, pasarteak programatu, pribatasunak kodeatu, bilaketetan posizionatu, monetizazioa, hau da, igotzen dituzun saio hoiengatik kobratzea, bale? Hau da, YouTubeen gertatzen den egiten dena, bale? Gutxi gora bera. Kasu honetan, gauza guzti hauek, ordaintzeko zerbitzu baten bitartez eskaintzen dira, bestela ez daukago aukera hori, bale? Plataforma hau izango litzateke, kasu honetan ere, webgune bitartez ere badaukagu, Netflix, Amazon Prime guzti hauek alde batetik webgune bitartez sartu gaitezke, edo bestela smartphone, tablet eta telebistan, beraien aplikazioen bitartez, bale? Kasu honetan ere, aplikazioa daukagu, nahi zen ezkero. Spotify, beste plataforma oso ezaguna, kasu honetan musikara zuzendua. Doakoa, iragarkia dauka, soinu kalitatea baxuagoa, baina, nahiko ona da. Abestiak beti ausazko eran salto egiten dituzte, hau da, abesti batetik beste batera salto egiten du automatikoki, ez dauko guk aukera zein ordenetan erabili nahi dugun, eta gero, 15 reprodukzio zerrenda egunean, bale? Gero, arpide du nahi izan ezkero, iragarkirik ez dauka, soinu kalitatea hobea da, gero abestien eta reprodukzio zerrenden deskarrare eskaintzen du, abeste guztiak aukeratu eta pasatu da zuk aukeratu zein ordenetan entzun, gero erreprodukzioa, mugari gabe, bale?
Spotifyko kasu honetan ere, arpidetzeko plan ezberdinak dauzkate, bale? Ikaslentzako ere deskontuekin daukate, eta, planaren arabera gauz batzuk aldatzen dira, baina ez dagoen besteko desberdintasuna arpidetutako kontuen artean, bale? Hau izango litzateke pixkat, Spotifyren itxura, bai? Hau ere, beti bezala, webgune bitartez edo aplikazio instalatuta, danak bezala. Beste bat, Rakuten. Hau Bartzelonak eramandatzen du publizitate moduan, okerrez banago, Europa mailan agian ez da ezaguna, Asialdean oso ezaguna den plataforma da, bale? Hemen ere, doako ere badago, film eta seriak batzuk ikusteko aukera, baina iragarkiekin. Arpidetu ezkero, filmak eta serie horiek hautatu ezazkezu, gero iragarkirik ez daukazu, eta Rakutenek erabiltzen duen kontzeptua da, alokatu edo erostea, bale? Filmak eta telesaiak alokatutzea edo erostea. Bale? Alokairu edo erosketa bakoitzarekin ordainketa bat egiten da. Bai? Hau izango litzateke Rakuteneko itxura, bale? Azkenean danak izen ezberdina daukate, eskaintzen dituzten saioak desberdinak da, baina kontzeptua danetan berdina da, bale? A3 Player da, A3 Media taldea osatutakoa, eta Mitele da Mediaset, bale? A3 Player izango litzateke Antena 3, La Sexta, A3 Series, Neox, Nova, hor eskaintzen dena, eta gero Mitele izango litzateke, 4, Telecinco, Divinity eta guzti hauek eskaintzen dutena, bale? Doako plataformak dira, baina ordainpeko planak ere badaukate, bale? Kasu batzuetan ere, sortzen dituzte saio berezi batzuk edo serie berezi batzuk bakarrik plataforma ontarako, bale? Streameko plataformanetarako. Telebistan eskaintzen ez dituztenak, bale? Gero, telebistan eskaintzen dituzten saio serie filmak ere, hemen beraien plataformetan ere eskaintzen dituzte, baina normalen kasu horietan gauz gehienak ikusi alizateko ordainpeko plan bat behar da, bale? Adibidez, hau da A3 Playerrek dauzkan itxura, eta hemen adibidez, zuzenean ikusten dana ikus daiteki iragarki batzuekin, gero programak eta notiziak, telenovelak, zinea eskaintzen duzen gauza horiek ere, telebistan botatzen eskaintzen duzenak ere ikus daitezke, baina normalean izena eman behar da, hori doako izaten da, baina kasu batzuetan ere premiuna egin behar da, hau da, arpidetzeko kontu bat egin behar dugu. Sky, beste plataforma bat, hau Ingalaterran oso ezaguna da, Italian ere, hemen Espainian ez da hain ezaguna egin, bale? Baina, beste plataformat gauza bera da. Oso merkenetako da, eta gehien ikusten diren ordenketa kanetarako arpidetza, bale? Jatorrizko erukia ere badaukata, de beraiek sortzen dituzten seriak edo programak izaten dituzte, estrainaldeko filmak eta lehiatilako arrakastak, bale? Azkenen Sky, Movistar, Vodafone hauetako bat bezala da, eta beraiek, beraien saioak, seriak eta filmak ere sortzen dituzte. Bale? Azkenen gauza bera, baina beste izen bat, beste plataforma bat. Hau da, beraiek daukaten itxura, bale? Hemen ere, arpidetu egin behar da. Hilabete bat ere daukazgu probatu alizateko nahi zen ezkero doainik, baina hortik aurrera, ordaindu egin behar da. Kasu honetan, 7 euro hilean, bale? Eta hori bai, edotzen momentuan, utzi ezakegu, bale? Permanentziari gabe esaten dena. Movistar TV, beste gauza bat, bale? Movistar Plus Espainian erabiltzen gehien dituen plataformetako bat da, bale? Interneteko paketetan sartuta baitago, azkenen lehen komentatu zen, bale? Movistarrek egiten duena da, paketeak saldu. Hau da, zu kontratu behar duzu, mugikorra, interneta eta telebiste pakete bat. Gero, pakete batzuk gehiago sartzeko edo kontratzeko aukera ere badaukagu, baina minimo batzuk kontratatu behar dituzu eta minimo horietan, egoten dira
telebista edo filma eskaintzen dituzten kanalak, seriak eskaintzen dituzten kanalak, beraiek sortzen dituzten saioak, eta abar, bale? Eta hemen ere, beraien plataforma daukate, beraien aplikazioarekin, eta internet bidez ere, webgune bidez, erabili daiteke, bale? Baina arte ikusitugun guztiak bezala. Filmin beste bat, bale? Hemen ere, arpidetza behar da, bale? Filmak ere alokatzen dira, katalgo oso zabala daukate, eta kasu honetan euskarazko filmen atal bat ere badauka, bale? Bueno, kasu gehienetan ez dago euskarako atal bat, beraz, kasu horretan, bantaia bat, bale? Baina ez da hain ezaguna edo ez da hain erabilia. Twitch, beste plataforma bat, hau YouTubeen oso antzekoa da, kasu honetan ere doakoa da, baina hemen ordaintzeko edo arpiditzeko plan batzuk ere badaude, gauz zehatz batzuk, bakarrik arpiditzeko plan hori hartuta ikus daitezkenak, bale? YouTuberen oso antzekoa da, kasu honetan YouTube zuzendu dago nolabait bideoak sortu eta igotzea, bale? Eta Twitch zuzendua dago zuzeneko ekitaldiak egitea, bale? Hau da, momentuan telebistako zuzeneko programat izango balitz bezala. Vale? Orduan, eSporteko saio asko Twitch bidez eskaintzen dira. Vale? Batzuetan ordainduz, beste batzuetan doainik. Bai? Kasuaren arabera. Beste bat, Mixer, hau Microsofteko beste plataforma bat da. Vale? Oso ez ezaguna kasu honetan hemen inguruan. Labur bilduz, bale? Ze azkenen plataforma asko aipatu ditugu, baina azkenean lehen esan dizuen bezala, danak oso kontzeptu antzeko daukate. Streamingeko plataformek bideokluben leku hartu dauda. Bideokluba zer egiten zuen? Zuk bertara joan, nahi zenuen pelikula lokatu, ikusi, eta punto, bale? Plataforma batzuk kontzeptu hori daukate, beste batzuk, kontzeptu bera, baina zuk hilabetean arpidetzeko kuota hori ordaindu eta beraiek eskaintzen dizuten guzti hortatik nahi duzun aukeratu eta ikus dezakezu hilabete hortan zehar nahi duzun guztia eta nahi duzun guztitan, bale? Gero, azkenean iragarkiri gabe ikus dezakegu, bale? Kasu honetan ere beti plataformaren arabera eta arpide eta daukagun arabera edo ez, bale? Kasuaren arabera esango dugu, nahi dugun momentuan, nahi dugun orduan, bale? Ez hau da, garai baten bakarrik telebista eta irratia genukan, gaur egun telebista, irratia eta internet daukagu. Eta internetaren bitartez, bai telebista, bai irratia eta bai beste gauza asko ikus ditzazkegu nahi dugun momentuan, bale? Eta, gehienek ez dute egoteko denborarik, bale? Hau da, ez daukate permanentzarik. Hilero kuota bat ordaintzen duzu eta adibidez orain urtarrian gaude, otsailerako ez badu zerbitzuarekin jarraitu nahi, bajan emango genuke eta listo. Ez genuke ordainduko horrengo hilatea eta listo. Ez dago arazorik nolabait zerbitzua uzteko, bale? Pixkat txapa eman dizuet, plataforma gehiago ere badaude, Disney, nik aipatizuet, Hulu, Pluto TV telebistaren kontzeptua da, baina internet bitartez horre iragarkiak izaten dira, baina doakoa da, guztiz doakoa, ez dago ordaintzeko planik, horren antzeko plataforma pare bat gehiago ere badaude, bale? Kasu asko daude, eta danak oso kontzeptu antzeko daukate, bale? Hasieran nahi izan ezkero probatzeko hilabeteko aukera daukagu doainik erabiltzeko, gero hortik aurrera arpidetu behar izango dugu, hilero kuota bat ordainduta, kasu batzutan plan ezberdinak daukagu aukeratzeko, beste kasu batzutan bakarrik plan bakarra, nahi dugun aukeratu beharriko dugu, bale? Bakoitzak bere saioak, bere filmak izaten dituzte, oda beraiek sortzen dituztena, eta
Hortaz gain, beste batzuk sortu dituzten filmak, saioak eta seriak ere eskaintzen dituzte. Beraz, aukeratu aurretik, informatu behar izango dugu bakoitzak, nahi egun zein den gure beharretara gehien hurbiltzen den plataforma. Eta gehien hurbiltzen den aurre aukeratu, ordaindu eta erabili. Bale? Bueno, dudarik ez bakazute hemen utziko dugu gaurkoz, eta hurrengo hitzaldi batean ikusi gara, ikusi dudanez ez duzute dudarik idatzi, dudarik badukazute idatzi oraintxe bertan, erantzuten saiatuko naiz, eta bestela hemen utziko dugu gaurko hitzaldia. Ez dut dudarik edo kezkarik ikusten. Bueno, hemenik utziko dugu gaurko hitzaldia, bale? Mila esker gaurkoan hemen hitzaldi ikustagatik. Zuzeanen ikusten ez baduzue, mila esker ere gure hitzaldia ikustegatik, eta hurrengo hitzaldian ikusi gara, bale? Mila esker eta arratsalde on izan. Agur!